Gernika Lumoko udalak hasi ditu jada Iparragirre kaleko mugikortasuna bermatzeko segurtasun lanak. Egungo bidegorria espaloiz aldatuko da. Udalaren hitzetan, Gernika Lumoko udalaren hitzetan, bidegorria dagoen espaloia ez delako egokia. Bidea eten egiten delako. Zati batzuetan kaleak garajetako sarrera irterekin gurutzatzen direlako eta txirrindulariekin istripuak ere izaten direlako. 455 metroko luzera duen adarrau trenbidearen paralelo doan espaloira lekuz aldatuko da eta asfaltozko aglomeratu gorriz egina egongo da. Horrez gain, espaloia bizikletentzako bidezka, aparkalekuak eta errepideko bi bide ere egingo ditu Gernika Lumoko udalak lan hauen bitarte. Semaforo berria ere jarriko da. Lehendik dagoenarekin sinkronizatuta egongo dena. Segurtasuna bermatu aldera. Zoruaren hobekuntzarekin amaituko diren lan hauek 181.725 euroko aurrekontua dute eta urtea amaitu orduko bukatuko direla esan du Gernika Lumoko udalak.